Eta orduan, musik entzun zuenean, gien eskatilea ere, lurretik haiki, eta dantzan azizten, aita erregiaren, ama erreginaren, zapatariaren, medikuaren, sukaldariaren, gozogiliaren, zerbitzarien, dantzarien eta musikarien inguruan. Gaztearen ondo azti gaztea mazik nintzen zapatak hartu eta jantzeko, baina eskatileak zapatak hartu zituen eta honetan erregiaren jena eta erregiaren jena eta esan ziren, aita, ama, gaur onutxik ibilik nahi du. Eta musikariak hasi ziren berriro ere pi ha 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 ha. Eta oraindik ez dakigu gau horretan neskatila honek zapata jantzi zituen ala ez.